Egunon guztioi eta ongi etorriak. Gaur nahiko eskidetza programaren 2021-2023 edizio berriaren baitan antolatutako bigarren hitzaldia entzuteko aukera izango dugu. Eskerrik asko beraz, lehenik eta behin hor egoteagatik, antolatzen ditugun prestakuntza saioetan parte hartzeagatik. Guretzat garrantzitsua da irakasleak hauetan parte hartzea, berdintasunaren balioak transmititzeko ezinbesteko eragileak saretelako. Ez bakarrak, noski, ezin dezakegu ardura guztia zuen gain jarri, hezkuntza komunitate zabal bat osatu behar dugu, irakasle, familia eta gizarteko eragile guztiekin batera. Baina klabeak sarete eta horrez dago zalantzarik. Eskerrik asko beraz, gaur saio hau jarraitzen ari zareten irakaslei, berritzegunetako aholkulari eta hezkuntzako ikuskariei baita ere. Ondo dakizue, nahikoren helburua dela neska eta mutilgazteekin errespetua, berdintasuna eta indarkeriaren kontrako jarrerak sustatzea, eta orain arte, nahikotik pasatu diren ia 20.000 ikasle inguru, ikusi dugu emaitza onak ematen dituela. Egindako ebaluazioetan ikusi dugu, programatik igarutako neska mutilen artean hobekuntzak eman direla, bai haien harremanetan, berdintasunean, elkarren arteko errespetuan, beraz, esan dezakegu konbentzimendu handiz bultzatzen dugula urtero nahiko programa eta konbentzimendu handia dugula eskidetzak eskaintzen digun aukera paregabean. Esker bereziak gaurkoan, Nerea Santzori, emango digun hitzaldiagatik, ikasleen gorputzak eta beraien garapena, heziketa afektibo sexuala eskidetzaren ikuspegitik. Gure umeek, gure gazteek, gaur inoiz baino gehiago eskidetzaren ikuspuntua kontuan hartzen duen heziketa afektibo sexuala behar dute. Denok dakigu, gaur egun nola ikasten duten nagusiki neska eta mutilek harreman afektibo eta sexualak. Emakumeen kontrako indarkeriaren apologia egiten duen pornografiaren bitartez hein handi batean. Beraz, inertzia handia honen kontra, eskidetza afektibo eta sexual egoki bat behar dute. Bestearekiko empatian, errespetuan eta berdintasunean oinarritzen dena. Ziur naiz, gaur Nerea Santzok horretarako klabe garrantzitsuak emango dizkigula. Eskerrik asko. Eskerrik asko Itzaskun. Egunon guztioi, ongi etorriak eta oraintxe bertan hasiko gara Nerearen hitzaldiarekin. Gehienok errepikatzen dituzue horrelako saioetan eta hitzaldietan, baina utzidazue ni aizea naiz, nire burua aurkezten, eta nahikoren ardura daramate emakunden. Ezagutzen ez duzuena programa, edozein momentutan bertan parte hartu nahi izan ez gero, deitu emakundera, edo idatzi edo dena delakoa. Azalduko dizuet gutxi gorabehera nola egingo dugun hitzaldia, eta izango da orain hasiera batean emango diogu hitza Nereari, eta bere hitzaldia betartean sortzen diren galdera guztiek pasatu ditzakezue, badakizue hor azpian daukazuela preguntas y respuestas, edo ez dakit euskera ze agertzen den edo, botoi bat, eta eskatuko dizuet mesedez horren bitartez egitea nahi dituzuen galderak. Bota ditzakizue esan bezala hitzaldi osoaren zehar, baina bai egia da nik bilduko ditudala eta azkeneko 15 minutuetan utziko diodala Nereari tartetxo bat, eta horrela dago ere berarentzat prestatuta, tartetxo bat zuen galderak erantzuteko. Beraz, ez ditugu erantzungo saioa bere hitzaldiaren bitartez, baizik eta amaieran. Bestetik kamera eta soinua utziko dizuegu kenduta, ez molestatzeko Nerea, baino gero amaieran sartu zaitezkete galderak egiteko ere bai nahi duzue kamera edo soinuarekin, lasai asko, bai? Eta besterik gabe, aurkeztuko dizuet nor den Nerea. Nerea Santxo Esnaola, Harremanitz kooperatibako kidea da bera, eta psikologian lizentziatua eta soziologian aditua. Baita bikote terapia eta sexu terapia egiten du ere bai, lehen komentatu digu.
Agian ezagutzen duzu gehiago, berak egindako kilimak eta taupadak sexuen hezkuntzako materialen egilea delako. Eta baita ere, sexologiako hiztegiako zuzendaria Euskal Herriko Unibertsitatean. Unibertsitate berdinean, psikologia fakultateko irakasle elkartu ohia izan da, 2007-tik 2016ra, eta bertan ere sexualitatearen psikologiako ikasgaia eskaintzen zuen. Eta besterik gabe, Nerea, zurea da hitza. Bueno, egunon guztioi, partekatuko dudana, jarriko dut baita ere aurkezpen modura, eta modu hortara uste dut errazago izango zaigula jarraipena egitea. Hola, a bere, ez dakit konpartitu dudan, bai, ikusten da, nahi badezue barkatu. Txataren bitartez Ondo ikusten da, Nerea. den, bai? Bale, oso ondo. Bueno, orduan, hori, ostiral on, eskerrik asko hemen izateagatik eta, bueno, gai honi arreta eskaintzeagatik, ez? Azkenean, bueno, sexudunon hezkuntza eta bereziki gaur landuko duguna ere gorputza eta harremanak nola doazen garatzen aurren bizitzetan, badu pisu garrantzitsu bat, eta askotan beste gaietan zentratuago egon behar izaten gera, behar bada eduki akademikoetan, eta bestelako formakuntzetan, eta gai honi heltzea uste dugu oso garrantzitsua dela. Hortaz, eskerrik asko. Eta, oain, begira, pasatzeko, hori da, ezin dut pasa diapositiba, bai, jazta, bai, pasatzen dut. Bueno, hortaz, nire helburua da nolabait kokatzea, ez? Zein den gorputzaren inguruan eta sexu harremanen edo harreman afektibo-sexualen inguruan jasotzen duten eredua deskribatzea, bai? Eta ondoren ikustea, irakasle moduan zer egin dezakegun egunerokoan, gure gelan, bai? Bueno, alde batetik, da gauza bat oso begibistakoa zenbaitzuentzat, baina beste batzuentzat ez da hain agerikoa, ez? Printzipioz, ikasleekin landuko bagenu gorputza eta galdetuko bagenie zer zure gorputzeko zein ezaugarri edo ze gustatzen zaizu, bai? Eta zerrendatxo bat egingo balute, eta beste zerrendatxo bat egingo balute erantzunez zer etzaien gustatzen, beraien gorputzetik, behar bada LH6-en, LH5-en, LH4-en, ja oso nabarmena izango da, ematen dituzten erantzunak izango direla gorputzeko atal baten izendapena. Hau da, niri gustatzen zaizkit, nire begiak, edo niri gustatzen zait, nire hanka gustatzen zaizkit. Edo etzaizki gustatzen nire besoak, edo etzaizki gustatzen nire hilea, bai? Nolabait, gorputzeko atal bat izendatuko lukete. Eta horrez gain, galdetuko bagenie zergatik, segurazki justifikatuko lukete ezaugarri edo gorputz atal horren tamaina edo formagatik. Handiegia da, txikiegia da, kolorea. Orduan, momentu hortan ja identifikatu dezakegu aurroiek gure gizartean eta gure jendartean sustatzen ari garen gorputz eredua, hau da, ikuspegi estetiko batetik baloratzea, balorazio izatea bakarrik estetikoa. Txikiagoekin behar bada oraindik LH bat, bin, galdetzen badiegu gauza bera, erantzuna oso desberdina izan daiteke. Behar bada probatuko zenuten segurazki, baino ze gustatzen zaizue zuen gorputzaz eta esaten du batek, nahi gustatzen zait nire izerdi usaina, edo gustatzen zait elastikoa naizela eta estiratu egiten naizela, eta sentsazio hori. Orduan, hauek oraindik ez daude, esango genuke, kutsatuta.
kutsatuta, zergatik kutsatuta? Ba, estetika ikuspegi horretatik. Orduan, oso garrantzitsua da, beste bi ikuspegi gehiago gehitzean gorputzen autovalorazioa egiten den momentuan. Eta horiek dira alde batetik gorputz atal edo ezaugarri horien funtzionaltasuna. Hau da, nire begia gustatzen zaizkit, bai ala ez, zergatik, eske ez dut oso ondo ikusten. Ba hori da, logika edo koherentzia badauka, ez da? Baina askotan, etxeie gustatzen, tamainagatik edo auskalo, ez, koloreagatik. Edo beste modu batera esan da, mutil askorengan ikusi daia helduaroan, etzaiela beraien hanka gustatzen. Eta zergatik, tamainagatik, formagatik, baino, galdetzen badiogu, baino, oin ez zaitezke, bai, jun zaitezkezu nahi dezun lekura libreki, bai, eramaten zaituzte zure hankak, bai, eta ez daude hori dena baloratzen, bai. Berdin, plazerra taminarekin, gorputza baloratu daiteke, eskaintzen digun plazerraren arabera, bai. Eta behar bada, bazakit, titiek, ipurdiak, isterrek, behar bada, ukimenaren bitartez esate baterako izugarrizko plazerra eskaintzen digute, baina ez gaude baloratzen hortika, bai? Formatik bakarrik egia baloratzen. Eta egia da ere, guk bizitzen dugun aniztasun horretan badaudela pertsonak, arazo desberdinengatik gorputzean min desberdina dituztela, eta min horrek baldintzatzen duela bizipena, ez? Guztiz. Hortaz, uste oinarrian hau lantzea ezinbestekoa dela, ze ez da nik dakidala, kaleko gure kulturan ez da batere nabarmena, ez? Eta pena bada aurrek duten, izan dugun, bizipen hain intensoie gure gorputzan, ez? Hain sentsazio integralak galtzen jutea, eta gure gorputzaren pertzepzioa, nolabait, niri hitz hau gustatzen zait, ez dakit oso egokia den, deskuartizatzen juten garela, ez? Lepoa, begiak, inkluso kremak, ez dira, krema bat honeako, beste bat, eskuentzat, beste bat, eta nolabait gorputza daukagu, sekzionatuta bezala, ez? Orduan, gorputza bateratze aldera balio dezaken edozein lanketa, bai masajea, bai hori plazerari lotutako ariketa, bai funtzionaltasunari begira baloratu daiteken modu guztiak, ongi etorriak izango lirateke, ez? Hori alde batetik oinarrian, harremanetaz jasotzen dugun eredua, zuzendariak ondo adierazi duen bezala, pornografiak baldintzatua dago guztiz. Pornografia berez ez du hezteko helburua, bere helburua fantasiak sortzea da, baina daukagun hutsunea hezkuntzan harreman afektiboak, sentimenduak, emozioak, eta hor harremanen zubigintza hortan beharrezko jaiotasunak ez ditugunez bere osotasunean lantzen, utxune horretan kokatzen da pornografia, ez? Eta, teknikoki esan dezakegu pornografia dela jokabide erotikoen errepresentazio esplizituak, bai? Eta bere helburua dela ikuslegoa kilikatzea, estitatzea, eta, klaro, gure ikasleak hortatik ez dute ihes egiten. Askok pentsatu dezakegu, nireak ez dute ikusten zuzenean, ez? Pornografia, ez dute sarbide zuzen bat, baino, tamalez, edo horrela da, ikusiko dugu gero zer egiten dugun horrekin, pornografiara sarbidea zuzena izan daiteke, baina baita ere modu pasiboan jaso daiteke, ez? Eta modu pasiboan jasotzen denean, esan nahi dugu, nolabait norbere iruditerian badagoela pornografiak transmititzen dituen balioak. Zein den emakumeen lekua, zein den gizonen lekua, jokabide moten eta ezaugarrien
irudi bat sortzen juten da. Neri gustatzen zait adibide bat jartzea dela eduki dezakegu, eta nire kaso personaleko adibide bat, bale? Ez dauka zer ikusi pornografiarekin, baina nire haur zaharrenak ETB3 marrazki bizidunak ikusten zituen beti, eta halako batean ikastolara joan, eta ikastolatik bueltan Patrulla Kaninaren abesti osoa zekien memoriz gazteleraz. Orduan, egoera hortan, ez dauka esposizio zuzena Patrulla Kaninaren marrazki bizidunetara, baino bere lagunen bitartez jaso du, bai? Pornografiak dauka gaitasun hau eta gehiago. Eta orduan ezin dugu gutxietsi zentzu horretan, ez? Berez, zertarako hurbilduko litzateke haur bat pornografiara, ez? Alde batetik estitatzeko, masturbatzeko, kasu batzuetan, beste batzuetan oso txikia dira, jakimina asetzeko, eta baita ere, praktika erotikoak ezagutzeko, ezagutza zuzena edukitzeko ideiarekin, edo, batzutan modu akzidentalean gertatzen dago, eta jasotzen dute informazioa nola gertatzen den hori, eta gorputz anatomi desberdinak ezagutu ahal izateko. Argi dago, ez? Sexualitate eremuan ezagutza iturri nagusia dela, eta horregatik duela hezteko gaitasuna. Orduan, goazen ikustea, zeintzu dien balio horiek, ez? Ze askotan, nolabait pornografia demonizatu dugu, eta askotan bai irakaskuntzan, bai familien alorrean, bai eremu desberdinetan saiatzen gara edo saiatu gara pornografia txarra dela transmititzen. Eta hori justifikatzeko askotan esaten da, ez? Aktoreak dira, fikzioa da, baina gaur egun fikzioa dela oso argumento ahula da, bai? Egia da gionizatua dagoela, baina ez digute sinistuko. Ez du pisu handirik argumento horrek, zeren beraiek sartu daitezke Google bitartez pornografia horri batera, eta bertan ikusiko dute webkamak daudela eta jendea zuzenean dagoela, eta grabatutako bideoak errealitatetik oso hurbil daudela. Orduan, benetan kezkatzen gaituena eta argumentoa izan daitekena da, ze balio transmititzen dituen eta nola horiek ez ditugun konpartitzen, ez? Hortaz, zer dago argi, ez? Pertsonen nortasuna eta bereien guztion psikologia nolabait simplifikatuta agertzen da pornografian, gaina sexuaren araberakoa, ez? Gizonen pentsamendua, jokaera, helburuak oso simplifikatuta daude, eta emakumezkoenak ere. Hau, modu orokorrean egia da, pornografia ere oso anitza izan daitekela, baina iruditerik kolektibo horrek jasotzen dituen ezaugarriak aipatuko ditut, ez? Alor komunikatiboan, emozionalean eta afektiboan berdin gertatzen da, eta orduan oso simplifikatua dagoenez, ezin dugu ezin dute ikusi benetan harremanetan dauden xehetasunak, dauden beharrak, komunikazioaren kodeak, hau da, benetazko konplexutasuna, ez? Eta jaiotasun horiek lortzeko beste modu eta eremua daude. Baita ere, argi dago ere oso genitalizatua dagoela, koitoa edo sarketa vaginala batez ere, baina beste sarketak ere nolabait zentralizatzen dute jokabidean, lehen mailako jokabidetzat ematen dira, zakil tente baten bueltan gertatzen dena, eta baita ere orgasmo, ez dakit nola esan, sutsu edo eskandaloso batek ematen dio bukaera, ez? Hori izango zen nolabaiteko ohiko gidoietako bat.
Hori ez ezik, jokabideen arriskuzko jokabideak normalizatzeko joera ematen da, eta hemen sartu ditzazkegu infekzioak alde batetik, ez dagoela protekziorik, planifikatu gabeko haurdunaldiak ere ez daude barneratuta, kontutan hartuta, eta baita ere arrisku emozionalak, hau da, jakitea, pertsona horrekin badegula halako konfidantza bat, ondo pasa dezakegula gertatu aurretik, gertatzen denean ondoren, eta ondoren hori izan daiteke lotura binkuloa ez denean indartsua gutxienez elkarri begiratzea kalean berriro eta bestearen izena ezagutzea eta kasu intensoagoetan edo harremana handiagoa denetan laguntasuna egotea, bikote izatea edo beste harreman mota bat, ez? Eta hor, arrisku horiek nun zu emozionalki nola gelditzen zaren, ez dago aurrikusia, zen nolabaiteko harreman errexak dira, espontaneoak, disponibilidade osotik, ez, gertatzen dienak. Orokorrean ere gizonezkoak subjektu aktibo bezala agertzen dira eta emakumeak pasiboak eta esanekoak, ez, sumisioa nahiko zabaldua dago zentzu hortan. Orduan, hori, zalantzen aurrean eta komunikazio normalizatu baten gabeziaren aurrean, hori oraindik gure jendartean ez dago normalizatua, iturri esplizitu bakarra litzateke pornografia eta orduan gure esku eta hezkuntza komunidadea eta beste komunidade informalen esku ere badago, horri aurre egitea, ez? Sedukzioa eta elkarrizketak ere oso simplifikatuak agertzen dira. Hortaz, emakumeen humiliazioa ikuskizun gisa ikusi dezakegu, plazerra, begirada, desioa, gizonen ikuspegitik edo hegemonikoki maskulinitatea errepresentatzen ditu, eta testuingururi gabeko harremanak dira, lehen esan bezala, emozioak simplifikatuak dira, disponibilidade osoa, lorpen errexak, eta ez daude paktuak eta kontsentsuak. Orduan, negoziazioari ez zaio espaziorik ematen, negoziazio hitza harreman afektiboetan asko hori talka egiten diez, nola maitasunarekin talka egingo balu bezala, azkenean hitz egiten gaudena da konsensuetaz, bestearen beharrak, nahiak eta deseak kontutan hartzea, neureak ere bai, eta bien artean denok egiten duguna, nahi dugulako egitea, nahi dugun arte eta nahi dugunean, eta nolabait hor zaintza hori etengabekoa izatea, ez? Osea, edozein momentutan amaitu daiteke egiten gauden hori, nik esaten badut, bai? Orduan, hori ez dago barneratuta, inundik inoa, eta ikusten nahi geha gero, albistetan ja egoera estremoenak, ez? Zakilaren tamaina eta bere funtzionaltasuna, goraipatuak izaten die, iraupena eta kontrolari begira alde batetik, eta baita ere violentziarekin lotura zuzena egoten da, ez? Helburu finalistak izaten dira, eta nolabait 3 etapa edo deskribatu hori dira, preliminarrak, ez zaigu bat ere gustatzen hitzau sexologoei, ez? Sarketa edo korapiloa eta gizonaren eiakulazio, hori, pixka bat, su artifizialen moduko espresioarekin, ez? Horre preliminarrak esaten dugunean, badirudi, 5 zentzumenek ekartzen dizkiguten plazerrak, bai? Ikusmena, entzumena, dastamena, usaimena eta ukimenak aportatzen dituguna erotikoki, 2. mailako jokabide erotikotzak jotzen da, ez? Eta orduan hor galtzen ari gea erotismoak ekar dezaken balio handi hori, ez? Hau guztia ematen duena helduen taz ari garela hitz egiten, aurrek
barneratu egiten dute. Bai? Eta horren adibide oso esanguratsua izan zen, behin ikastetxeetako batean, irakasle batek komentatu zigun, ez? Jo, nere gelan, 11 urteko neska batek galdetu du, zergatik neskek sufritu behar dute, bai? Claro, haritik tiraka ikusten dugu atzean zer dagoen, hau dena dago. Ez badegu horri buruzko ezer esaten, edo beste bersio bat ematen, edo hau lantzen beste modu batera, automatikoki hau dena iritsiko zaie. Orduan egia da, zaila dela hor arrakala egitea, bai, eredu hortan arrakala egitea, baina baita ere egia da, irakasleek daukazuela, egunero beraiekin egoteko aukera, erreferentzia bat izateko aukera, eta iritzi kontrastatu bat emateko aukera. Eta horrek askotan salbatzen ditu pertsonak. Horrela, ni uste, denok izan degula, irakasleren bat, eremu desberdinetan, eman digula ikuspegi bat kritikoa ereduarekin, eta balio izan digula askapenerako, beste modu batera egoteko munduan, emakume bezala beste leku bat hartzeko, eta uste dut, nahiz eta helburua ez den salbatzea, eta formatzen laguntzea, ez den laguntzea, badala leku privilegiatu bat neurri hortan, eta oso importantea ikasleentzat, ez? Orduan, ni uste dut, zuek hemen zaudetela, suerte bat izango da, zuen ikasle izatea, zuek ikuspegi hau jaso eta helarazi ahalko dezuelako, ez? Besteak beste. Orokorrean genero estereotipoak bikoizten dira, ez? Erreproduzitzen dira, eta gizonezkoen nagusitasunaren ikuspegitik, ez? Bere botere harremanetan gizonezkoa nagusitzat emanez. Horrez gain, harremanetan ezezkoa jasotzen denean, transmititzen den ideia da insistentzia dela modua baiezkoa lortzeko. Abusu egoerak erotizatzera jotzen da, askotan. Biktimek disfrutatzeko ideia zabaltzen da, eta baita ere ematen da ontzat, kontzientzia edo aukerari gabeko, edo kontsentimenturik gabeko baldintzetan dauden emakumeenekiko jokabide erotikoak edukitzea, ez? Mozkorrak daudenean, drogatuak edo lotan daudenean. Kasu hortan ja ez dira erotikoak, baizik eta abusuak edo biolazioak. Baina hor muga dago kontsentimentuan, ez? Hau ez da zer dan, nun sartu nahi zen? Hemen bezitu nerea. Juntzait aurkezpena, etxen berriro jarrikoek. Zaki zeratik junden? Hemen egon? Lortzen deten... Zuek ikusten dezu, Ikusten da, baina hori programa barruan, ez da ikusten zabalduta. Ja, daki zergatik ez dituzten... Orain bai nerea. Bai, baina... Zuk ez. Ez daki zergatik irikitzen den hori? A ver, barkatuko jazu. Se ha detenido la función de compartir? Vale. Momentu bat, A ver, lortzen deten itzultzea. Eta hemen... A ver, berriro... Orain? Ondo dijoa? Ez da ikusten aurkezpena, ni behintzat ez. Vale, momentu bat. Orain? Bai. Baina berriro margenakin, ez da? Hori da. A ver, momentu bat, beste proba bat ingo dut. Ez dut ulertzen... Zer gertatu da, gelditu da blokeatuta bezala.
ez bazaizu inporta hola jarraituko dugu, ze Bai, beste lasai. aukera Ados. dago desaktibatuta bezala, bai? Bale, bai. Bueno, hala ere uste nahikoa ikusten dela, letra handi xamarra da. Bueno, esaten nahi ginena da, azkenen, pornografiak badula errealitatearekin konexio bat, baino, hau da, pornografian errealitatearen zati bat dago. Eta errealitatea pornografitzen ari gea nolabait, ez? Egia hor, bueno, horko erdibide bat sortzen nolabait. Eta, bueno, gure giza sexualitatearen bertsio distortzionatu bat eskaintzen du, eta sortzen dituen espektatibak ez dira bat ere errealistak, ez? Hortaz aparte, ikusten dugu, bueno, etnozentrista izan daitekela, lesbofoboa, homofoboa, transfoboa, kapazitista, ez? Bueno, azkenean aniztasun psikiko, sentsorial eta funtzionalak bigarren maila bat hartzen dutela eta nolabait dala sortzen, pornografia hori sortzen eta kontsumitzen duen jendartearen islada, ez? Da beste errepresentazio bat. Bueno, honea iritsita, zer gehiago esan dezakegu? Bueno, azkar batean badakizkigun gauzak, ez? Lehiakortasuna, dimorfismo sexuala, harreman ereduak, realityetatik iristen zaizkigunak, giza balioak, bueno, telebistaren bitartez, gizontasun ereduak, feminitateak, bai? Bueno, hori dena badakigu hor dagola, eta zein izango litzateke irakasle on rola, ez? Bueno, alde batetik, nik nahiko nuke adierazi, sexu hezkuntza egiten denean, hainbat eredu jarraitu daitezkela, ez? Alde batetik dago eredu medikoa edo prebentzioari lotutakoa eta epidemiei begira jartzen dena, kondoien sustapena eta bar egiten duena. Egon daiteke eredu militantea, nolabait orgasmoa, askapena, bai? Aldarrikatu ditunak klasikoki eta baita ere antisorgailuak, emakumeen askapenerako, dibortzioa, hortikan. Hirugarren eredua izango litzateke eredu bat, bueno, erlijioari lotuta, dogma bati lotuta, eta egi bakar bat duena eta modu bakar bat eskaintzen duena gauzak egiteko, prebentzioa ez duena egiten zuzenean, eta laugarren eredua, oso labur egiten nahi naiz, laugarren eredua izango litzateke biografiko profesionala. Eredu biografiko profesionala, bueno, eredu hau guztia Felix López Sánchezek deskribatu zituen aspaldin, eta eredu biografiko profesionala izango litzateke gaur egun gure kurrikulumean, bueno, nolabait isladatuta agertzen dena, bai? Eta hor oso garrantzitsua da jakitea zein den irakasle garenean gure rola, ez? Gure rola ez da gure iritzi pertsonala ematea, eta gure esperientziak eta sinismenak ez dute zertan baldintzatu behar gure ikasleen biografiei erotiko, sexualak, gizon, emakume, bihurtze edo danalakoa, beraien identitate sexuala eraikitze aldera, ezin dugu guk pertsonalki baldintzatu. Hori ez da gure funtzioa, ez? Profesionalok eduki behar dugu autoezagutza eta autokontrola, eta ez daukagu eredu izan beharrik, bai? Gure bizitza pribatua erreserbatzea interesantea izan daiteke zentzu horretan. Hau dena, esaten dezue, hori nola izan leike, ez da posible, adibidea jarriko izuet labur, herri txiki bateko irakasle batek, santzi didan, nire ikasle batek galdetu ditazuk, zenbatero egiten dezu txortan, bai? Eta orduan, beak bere borondate on guztiarekin esan zion, bere erantzuna, bere realidadea. Ez dakizan egiten zula ian behin, edo egiten zuen astean behin, urtean behin, ez duen inoiz egiten, edo dana dalakoa. Gauza da, aurrari erantzun diezaiokegula hori, baina orduan eredu bat sortu dezakegu, eta igual gu ez gara zerren eredu.
Hau da, nik aurrak eukitzeko bakarri balin baditut sexu harremanak, behar bada ez da eredu on bat. Oso maiz balin baditut eta horrek sentiarazten banau, eredu ona naiz, askotan egiten dut eta orduan guai naiz, ez? Ez dakit, hori berantzat eredu bat den, edo inoiz egiten ez dunak behar bada ez dio erantzungo. Orduan, horrelako egoerak importanteena da aukera hori aprobetxatzea aniztasunari lekua egiteko. Itzeiteko, zertaz eizea esaten txorta egiteari buruz, aizeanean, ez? Zein daiteke? Txupatu, lastandu, sarketak, musuak, opariak, bai? Zabaldu. Hori horrela izan da, igual ez da importantena nik noiz egiten diten, baizita, ze harreman mota daude? Daude konpromisoakin, konpromisori gabe, daude harremanak batzuk ezkonduak gaude, besteak ez gaude ezkonduak, bai? Eta zenbatero egiten du jendeak? Jendea batzuk egiten dute astero askotan, beste batzuk egunero, beste batzuk hilean behin, beste batzuk San Valentin egunean eta urtezarrean, beste batzuk, orduan, aukera hori galtzen dugu, gure errealidadea konpartitzen badegu, bai? Gure iritzi pertsonalak konpartitzen baditugu. Guri galdetzen badigute, ze iruditzen zaizu felazioak, eta niri pertsonalki iruditzen bazait, eta eskitela gustatzen esango dut, baina orduan berari ate bat ixten dago. Bere etorkizunean zer izan daiteken ona berarentzat edo ez. Eta niri gustatzen bazait, esaten badio, dago guai, orduan ematen du, sustatzen nagola, beak hori egin beharko lukela. Eta berdin, orientazio sexualarekin edo dana dalakoarekin, ez? Egia da, orientazio sexualarekin batzutan irakasle bat, lesbiana edo homosexuala baldin badaukagu eta bera, nolabait, armariotik ateatzen bada, batzutan lagungarria izan daitekela, gutxiagotasun egoera batetik abiatzen gehalako, bai? Eta hor, uste balioan jarri behar dela, behar bada, hori kaleratzen den edo ez. Referente oso gutxi daudelako. Baina, printzipioz, ni jarraituko nuke Felix Lópezek esaten duena, bai? Eta horrela litzateke testualki. Profesionalak ez gara neutralak gure sinismen eta jarreretan. Baina gure ikasleen sinismen eta jarrerak oso serio hartzen ditugu. Eta horrexegatik aldugun guztia egiten dugu ez manipulatzeko eta geureak ez ezartzeko. Uste dut hau abiapuntu oso garrantzitsua dela gure esku hartzeetan. Eta batez ere, galduko genukelako aukera, haiei, ikasleei, aniztasun horren argazki hori helarazteko. Zer dio kurrikulunak? Kurrikulunak babesten du esaten egian guztia, dauzkagu Heziberri martxan jarri zanetik oso modu esplizituan hainbat oinarrizko hezkuntzako kurrikulunean, gorputzaren funtzioak eta norberen osasuna, osagai diferenteak elkarbizitzarako kompetentzia, hemen dauzkagu entresakak eginda, bai? Hortik aterata nun kokatzen diran lanketa hauek egiteko justifikazioa eta bete beharra, eta askotan ere, guraso, segun eta ze ikastetxeetan gauden lanean, guraso batek kexa etortzen bat zaigu, esan ez, zergatik egin dezue zuen eskolan ere 7 urteko aurrarekin orgasmoari buruz, kurrikulumea hemen dago, bai? Nere bete beharra da. Orduan, hori uste ere argi eukitzea interesantea dela, ez? Badirudi nolabaiteko borondate edo militantzia klase batek sustatutako jokabidea dela, hezkuntza egitea arlo hauetan, eta ez da hala, ez? Zer gehiago egin dezakegu, hendi gauza pila ditugu esateko. Norbere jarrerak aztertu eta elkarrekin hausnartu albada klaustroan, hori badakigu denentzat dela denbora eta koordinazioa, baina oso beharrezkoa izatea. Informazio esplizitua eskaintzea, batez ere giza erantzun sexualari buruz,
estitazioa ez da aipatzen denean ez da, emozio horrek sortzen duen, ez dakit, indarra oso gutxik adierazten dute behar bezala, ez? Badirudi hori disimulatu, apaldu, ezkutatzeko joera dagoela, eta behar bada jokabideen ikuspegi teknikoa edo mekanikoa errexago kontatzen dugula. Eta estitazioa da gai bat, oso beharrezkoa helaraztea gertatu aurretik edo gertatzen den bitartean, ez? Esan adin tarte hortan jakitea estitazioa nola gertatzen den eta nola bizitzen den, eta irriki horrekin zer egin beharko genuken jakitea. Eta hori ezinbestekoa da, ez? Jokabidea kontzeptiboak ezagutzera ematea, oda, haurdunaldia sortuko ez duten hainbat jokabide guztiak, bai? Haurdunaldia sortzen dutenak ezik. Horiek denak begibistan jartzea, 5 zentzumenek duten botere erotikoa, estimulazioan duten gaitasuna azpimarratzea, kontsentimenduari buruz lanketa sakona egitea, eta hor barruan ahozko komunikazioa eta ahozkoa ez den komunikazioa lantzea, zer hor asko hor utxuneak nabaritzen nahi geha. Pornoa ez dadila izan edo bideo horiek ez daitezela izan lehenengo aukera gorputz biluziak ikusteko. Hau gertatzen nahi da, eta ikerkuntzek esaten digute, lehenengo gorputz biluziak askotan horrela direla, eta komeni da gorputzen eta genitalen eta titien aniztasun hori lehenago ikustea. Jakitea zakilak forma, tamaina eta kolore desberdinetakoa daudela, bulbak daudela bakoitza dela aurpegi bat bezala, bere ezaugarria ditula eta aurpegia tapatuta jugo bagina bulbaren bitartez ezagutuko ginela errex asko kalian, eta horrek emango liekena da beraien gorputza onartzeko irizpide bat eta kokagune bat. Ikusten nahi ez dituztela beraien genitalak onartzen, nesken kasuan gainera zikinak bezala nabaritzen dituzte 10 urtetik aurrera, hori ez da itzeiten, ez da ikutzen, zikina eta gainean nerea ez da normala, ez da liburuetakoen anatomiakoen berdin, ez daude bi berdin. Eta hori begibistan jarri behar da. Eta batzutan erresten du marrazki bidez izatea lehenengo, azkenen eskematizatuagoa dagolako eta jasotzen errexagoa dagolako, eta behar bada aurrerago irudi desberdinak ikusiz, argazki bidez. Eta, interneta hor daukagu hori dena lortzeko. Internetak dakarkigu gauza batzuk buruko mina ematen digutena, baina beste asko oso lagungarria direnak, gure helbururako. Pausa txiki bat ingoet, ura edateko. Edozein kasutan, egiten dugun hori, esku hartze horiek edo egoteko modu hori ikasgelan, tratu honei begira egitea komeni da, tratu honak infinitoak dira, eta dira beste biolentzia gutxitasun eta azkenen utxune horien antidotoa. Orduan, balio positiboak helarazte bidean jarriko ginake, hauek izango lirateke hemen pantailan ikusten dituzuenak utopikoak, baino orientatzen gaituztenak, intimitatea, pakea, zaintza, plazerra, aniztasuna, desioa, konfiantza, eta horrek inspiratu gaitzala, bai? Nola landu daiteke hau konkretuago ikasgela, bai? Nik uste dut 3 eremu edo 3 lan multzo nagusi ditugula. Alde batetik harremanen eredua, zeatik ez da pasatzen orain? Bale. Ikusten da, ez da, harremanen eredua bat, bai?
Hemen hitz egiten ari gea, pornografiak azkenean lehen aipatzen genuen bezala, simplifikatu egiten ditu harremanak, dira hutsalak, publikoak, afekturik gabe, gehienetan, eta emakumeen plazerra zalantzan jartzen du, eta orduan horri begira jartzen bagea, gure balioak edo guk partekatu nahi ditugun balioak, hau da, kurrikulumak argi adierazten dituen balioak helarazi beharko genituzke, ez? 5 zentzumen indar erotikoa plazer iturri bezala azaltzea, afektuzko harreman desberdinak daudela, ezagunak, ez ezagunak, familia, lagunak, hori uste haur hezkuntza lantzen dela, baino jarraitu beharko genuke horretan, ez? Azkenen intimidadea eta extimidadea gaur egun daude hor jokoan, intimidadea da balio bat, konfiantzazko pertsona giro edo eremu batean gertatzen edo bizitzen dugun hori zaintzea balio bat da, eta gaur egun extimitatearen bitartez, hau da, intimitatea jartzen dugu nolabait salgai, ez? Partekatzen dugu sare sozialen bitartez, gure intimitatea eta horren bitartez lortu nahi duguna da, beste gu ikustea, gu errekonozitzea, gu txalotzea eta gure autoestima modotara eraikitzea. Orduan, extimitateak, buruko min asko emango dizkigu oraindik, ez? Publikatze hori eta orduan bereizketa hau egitea argi eta garbi, ze pertsonekin gauden konfiantzan, zeintzuk dira ezaguna, zeintzuk ez, hori dena lantzea, uste oso baliotsua izango dela, ez? Harremanen etika lantzea, hori da beste gai potolo bat, baita ere Felix López Sánchezek sakondu duena, eta gero sexu musu programan bere garaian kaleratu zuen Javier Gómez Zapiainek, horren sintesi oso esanguratsu bat, oso ondo da ona, eta uste hori lantzea ezinbestekoa dela, gero eskematxo bat jarri dut hemen aipatu alizateko, desiraren orientazioa lantzea, nor dugun gustoko, neska mutia, biak, sexu eta ugal eskubideak, eta gero postura estereotipatuak eta zentzumenak, ez? Nolabait badirudi posturak zerbait estatikoa direla, nola harremantzen gaian besteekin, dala zerbait zenbaki bat, 69 edo Kamasutrako eta azkenen gorputz estatiko horien irudia dago, ez? Eta hor gorputz lanketak uste oso garrantzitsua direla, ez? Elkarrekin, inkluso eskolan, gorputz lanketak egin daitezke, masaje bidez, ariketa pila daude egin daitezkenak, hori dena sentitzeko eta norbera gorputzetik bizitzeko, ez? Ikastetxe batean, eta zer da trio bat, eta nola da, eta guazen trioak egitea. Ze ondo, jarri genitun, zien LH6koak, jarri genitun irunaka, eta zuk eskuarekin behin burua masajeakin, zuk besteari eskua egin, eta bestea boligrafo batekin bizkarrean masajea, eta gero rolak aldatu, eta ze ondo, eta bizkat, modu simplifikatu batean, baino bizitzea, elkar eman eta jasotze hortan murgilduta egotea, ez? Eta ez ematea inbesteko, ez dakit, ez mitifikatzea inbeste, ez? Horrelako posturak. Ondo, bestetik egongo litzake besteren bat dala gorputz gaitasunak eta aldaketak, hemen 5 zentzumenen lanketa berriro ere, giza erantzun sexualaren etapak ondo azaltzea eta horiek dituzten varianteak, pubertaroa garaiko aldaketak, bigarren mailako karaktere sexualen azalpena hori egiten da, ez, gorputz, ugalketa garaiko lanketan eta bestetan, ugalketa azaltzen denean, hau, ez izatea modu estereotipatu batean, ze hor daukagu adibidez, Emily Martinen lana, ikerkuntza,
esaten duna, ez? Eta oso argi adierazten du nola daukagun irudia da ovuloa dagoela lasai-lasai, bai, pasiboa, zai, eta ordun espermatozoidea dana azkarrena eta bere troparekin dijoana eta azkarrena lortzen du, bai, sartzea ovuloan eta da txapeldun, ez? Eta ordun hau aztertu zuen, biologikoki nola zen, eta esan zuen hau ez da horrela. Osea, ovuloak eta beste fluido batzuek xurgatzen dituzte espermatozoideak, ovulua ez dago geldi patxaran ez dakize, osea, dagola hor relato bat, azkenen dagola genero, bueno, pues, ez dakit nola esan, osea, dagola guztiz, generoaren aldetik, nola esango genuke, distortsionatuta, ez? Eta ez dagoela kontatzen biologikoki gertatzen ari dena, kontatzen nesketaz eta mutilitaz espero dena. Horko informazioa badago eta oso interesantea da. Komunikabideetan eskaintzenen eredu estetikoaren gaineko ikuspegi kritikoa sustatzea, hori ere kurrikulumean oso argi agertzen da, eta komunikazio ezberbala lantzea. Baita ere, hirugarren zutabe batean jarriko genuke sexu identitateak eta genero rolak lantzea ezinbestekoa litzatekeela, hor transexualitate egoeran dauden pertsonen lanketa azken urteetan oso lanketa sakona egin da, zorionez, eta Eusko Jaurlaritzan dauden protokoloak eta, ni uste argi edukiko dezuela. Eta, orokorrean, jolasa, jaztera, gustoak eta aur aniztasunetik eta malgutasunetik lantzen eta bizitzeko aukera aukitzea, ez? Erreferentzia, nahi zen.eusen baliabideak daude ere olako transexualitatea eta aniztasunari begira lanketak egiteko. Orokorrean oso importantea da lehiakortasuna paretik kentzea, gizonen artean eta emakumeen artean, nesken artean eta mutilen artean. Nesken artean aizpatasuna sustatu behar da, hori gorputzetan duen eragina da itzela, eta mutilengan beste eragin mota dauka, baina baita ere ez, azkenen homofobian dauka oihartzun handi bat. Orduan oso importantea da lehiakortasuna lantzea eta kooperatze eta elkartze lanketa bat egitea. Eta kolore arroxarekiko fobia lantzea daukagula pendiente, ez dakit zenbagarren hamarkadetik. Harremanen etikari dagokionean hemen oso modu laburrean, ez, biolentziaren aurrean onespenaren etika lantzea, objektu izateko aukeraren aurrean plazer partekatuaren etika, arriskuak hartzearen ordez sexu osasunaren etika, engainuaren ordez leialtasunaren etika, leialtasuna zintzotasunetik, sexismoaren aurrean berdintasuna, sumisioaren aurrean lotzeko edo ez lotzeko askatasuna lantzea, eta utopikoa maitasuna eta zaintzak, izatea helburu nagusia. Hau da oso eskematizatua, baina harremanen etikan lantzen dena oso baliotsua da. Orokorrean, irakasleak posible badu komunikazio irekia mantentzea gai hauen inguruan, ez bakarrik irekia baizik eta jarraia, egun baten hitz egiten dena hurrengoan jarraitu daiteke, aurrekoan aterazena beste batean erantzuten jarraitu, jarrera kritikoa sustatu eta aurren galderekin eta ikuspegiarekin empatizatu, ze azkenean epaitzen baditugu pornografian jaso dituzten balio horiek askatzeagatik, etortzeagatik eta hori epaitzen badegu aukera bat galtzen dugu haiekin eraikitzen joateko beste iritzi batzuk. Aipatzen genuen bezala, tratu honetan ezi, afektuzko adierazpenak begibistakoak izan daitezela, alba da, eta lehen esaten genuna, intimitatea lantzea,
ikuspegi positiboa eskaintzea alden guztietan, beldurra eta arriskuaren ikuspegi alde batera utzi eta aukerei begira jartzea, eta urgentziaren ordez prebentzioa egitea, ez? Azkenen askotan urgentzitik egiten die gauzak eta importanteari lekua egin behar zaio, eta gero beti gertatzen die gauzak, baino urgentzietatik eraikitzea askoz zailagoa da. Eta lehen aipatzen juna izen bezala, momentu desberdinetan, aniztasunari lekua egin ahal izatea, ez? Nolabait, aukera guztiak, sortzen dien guztiak aprobetxatu, hau nola erabili dezaket egoera hau, ikuspegi zabalago bat eskaintzeko, pertsonen dibertsitate hori helarazteko, harremanetan, gorputzetan, bizipenetan, hori dena. Uste minutu pare bat edo gelditzen zaizkitela, ez nago oso ziur. Gaindik daukazu 10 minutu da 15, nahi badituzu. Bale, bukatzen dut gauzatxo batekin, da idea bat, nolabait gai hauek lantzeko orduan, askotan proposatu izan deguna da, dinamika desberdinen bitartez egitea, ez? Eta dinamika hauek 4 eremutan banatu izan ditugu. Alde batetik esperimentazioa, beste batetik dokumentazioa, 3. analizatzea, eta 4. espresioaren bitartez, ez? Orduan, konkretatuko litzateke adibidez. Esperimentatze dinamikak egiten ditugu. Nola egin daitezke? Gelan trukeak egitea, arropa trukeak, egun bereziak antolatzea, gorputzariketak egitea, agendan aldaketak egitea. Adibidez, halako egune izango da, roxaz, jantzita etorriko gean eguna. Hola buratze zaizkitenak, arauak aldatu egun batzuetan. Eta haiek erabakitza, ze arau aldatzen dugu hemen gaur, ea nola bermoldatzen den guztia arau hori aldatuta. Espazio berriak sortu edo eraldatu, ikasgelan. Transformazioak egin, rolak banatu. Hori die batzuk. Dokumentatze lanetan jartzen baditugu, elkarrizketatu, erreportei lanak egin, errekorteak egin, prensatik eta edo kolaxak, hori besten. Bilaketak egin Googleen, testigantzak jaso, mapa bat sortu, adibidez baliabideen mapa bat izan daiteke, edo izan daiteke mapa bat gure auzokoa, eta hor noiz eta non sentitzen dugun gure gorputza relajatua. Ni txoko hauetan relajatuta egoten naiz, baina leku hauetan ez naiz relajatua egoten, ez? Hiri ezkutuaren mapa bezala, beste aplikazio bat izan daiteke. Bildumak egitea, argazkiak egin, bisita datuak egin. Analizatzen jarrita, pelikula ikusi eta aztertu, musika entzun eta letra aldatu, iragarkiak ikusi bildu eta, ondorioak atera, aldizkariak aztertu, hori, izugarrizko temazoa, jendearen jokabide aztertu, kale batean jarri eta ikusi nola jendean nola, ezaugarri baten arabera nola funtzionatzen duen. Puntuazioak sortu, ranking bat, albisteak sortu, eta baita ere, bukatzeko, espresatzeko ariketak izan daitezke, marrazkiak egin, argazkiak egin, antzerkiak, kolaxak, gorputz siluetak, komiki bat sortu, maketak egin, kromoak sortu, kromoak egin izan dira, ez? Eskola kiroleko taldeko kromoak, izan beharrenean paninikoak, bertokoak. Seinaleak sortu, seinaletika eskolan zehar, eta hau da, lurreratzeko, dinamika idea batzuk, besterik gabe. Nik, hauxe nahi nuen partekatu zuekin, eta nahi badezue jarraitzea zakit, balako kezka sortzen dizuen zerbaitekin, edo galderekin, Aiza, zuk esan, nola jarraitzen dugun. Ados, Nerea, bale? Oraingoz galderarik ez daude.
baina utziko diogu pixkate hausnartzen, eta ni bitartean igual egiten dut laburpena, eta horrela ber animatzen den jendea galderak botatzera. Esan bezala, galderak egin ditzakezue bai preguntas y respuestas ataletik, edo sartu audioarekin, edo kamararekin ausartzen bazarete. Badakigu gero grabatuta gelditzen dela, nahi baduzue sartu kamararekin edo audioarekin, eta gero ez baduzue bertan agertu nahi, esaten diguzue eta listo, bai? Zuek erosoen sentitzen duzuen moduan. Bale, nerea, nik laburpentsoa egingo dut, gero zerbaitetan ados ez bazaude, zerbait ondo ez badut harrapatu, zuk ere aipatu lasai asko. Bale, a ber, hasiera batean, harreman afektibo sexualen zenolako ereduak jasotzen duten eta zer egin dezakegun gure egunerokoan, batez ere ikasgelan hain zuzen, horretaz hitz egin diguzu eta hori esan diguzu dela pixkat hitzaldi honen helburua. Galdetzerakoan zer gustoko duten bere gorputzetik, bueno, pues ematen duten erantzuna esaten diguzu dela gorputza tal bat esango luketela, ez? Eta galdetzen baldin badiegu zergatik, ba gustoko duteten atal hori tamaina de formagatik eta tamaina eta forma hori jendartearen eredu batekin bat egiten duelako izaten da normalean. A ber, baten zaidala. Vale. Ondoren aipatu diguzu, gehitu behar dizkiogula estetikari beste bi ardatz, ez? Kontu horretan, bata izango litzateke funtzionalitatea eta bestetik izango litzateke plazerrare, bai. Hitz egin diguzu ere jokabide erotikoen errepresentazio esplizituaz, hori dela pornografia, ez? Atal bate sartu duzu horretan, eta uste dute irakaslegoengan kezka handia sortzen duen zerbait dela, ez? Bertako sarbidea argara azaldu diguzu izan daitekela aktiboa eta pasiboa, hori kontuan izan behar dugu, ez? Ez dugula pasibo eredu horretatik bilatu gabe agertzen zaiela ikaslei askotan, ez? Eta pornoak jokabide irudi bat sortzen dutela, ez? Ze paper bete behar duen gizonezkoak eta ze paper bete behar duen emakumezkoak. Azaldu diguzu ere, zeintzuk diren pornografia ikusteko arrazoiak, ez ezberdinak izan daitezkela, baina askotan pornografia edo azken hamarkadetan demonizatu egin dugula nolabait edo pornoa txarra dela esan dugula, ez? Askotan fikzioa dela esan, ez, bai? Baina zer gertatzen da, argumentu haula dela esan diguzu gaur egun, ez? Pisurik handirik ez duela izango ikusleengan, azkenik bideo horiek asko errealitatetik hurbil daudelako, ez? Bata bestea likatzen duela. Baino galdetu behar dioguna gure buruari da ze balio transmititzen denez pornografiarekin, ez? Eta horri erantzunez, aipatu diguzu pertsonen nortasuna sexuaren arabera oso simplifikatu agertzen dela, alor afektibo eta komunikatiboan ere oso murriztua, eta ez dela ikusten harremanetan dauden bete beharrak, kodeak, edo benetako konplexutasuna ez dela agertzen. Bestetik ere oso genitalizatuta dagoela, gidoiak errepikatzen direla, testu ingururik gabekoa direla, eta negoziazio edo akordiorik gabekoa direla. Baita ere maskulinitate hegemoniko toksiko hori sortzen duela, ez? Eta jokabide arriskutsuak normalizatzen direla. Alde batetik infekzioak ez direla kontuan hartzen, planifikatu gabeko haurdunaldiak, eta bar. Gizonezkoak sujetu aktiboak eta emakumezkoak sujetu pasiboak izaten direla edo objektu bezala tratatzen dira. Eta historia horretan ere bai erotismoa galtzen dela, ere aipatu diguzu. Adibide bat eman diguzu ere bai, 11 urteko neska batekin, ez, bera galdetzen zuela, zergatik neskak sufritzen dute, ez? Eta aipatu duzuna, horren atzetik guazen ikustera zer dagoen, ez? Eta galdera, iruditu zait, galdera oso ondo planteatuta, ez? Beraien buruetan galdetzea zergatik sufritzen dugu. Eta horri nolabait ikasgelan, ez, kontrastea eman alzoiola edo irakaslek daukatela aukera horri bueltan bateko. Harremanetan ezeskoa jasotzen denean, ere aipatu duzu, ez? Insistentzia erabiltzen dela, abusu egoerak ere ematen direla, eta azken finean kontsentimendu gabeko jokabideak ontzat ematen direla. Gero, pornografian, azkenean errealitate baten zati dagoela, bertso distortzionatua dela, eta errealitatearen espektatiba faltsuak sortzen direla, ez? Eta gero horrek sortu ditzaken ere bai norberaren arazoak. Eta gero aipatu diguzu, beste atal batean, zein izan behar den irakasleen rola, ez? Aipatu dizkiguzu eredu ezberdinak, ez? Medikua, militantea, erlijiosoa, biografiko profesionala eta guzti hau hezkuntzaren ereduen barruan, ez?
eta zuk aipatzen diguzu biografiko pertsonal hori, ez? Non gure rola edo irakasleen rola ez dela izan behar iritzi pertsonala ematea, eta esperientzia, norberaren esperientziak ez dutela baldentzatu behar, ez? Eta horretan beste adibide baliogarri bat eman diguzu, irakasle batek, ez? Galdetzen diola ikasle batek zenbat alditan txortan egiten duen, ez? Eta erantzuna, naiz eta hori zuk esan duzun bezala, con toda la bondad, ez dakit nola esan, ez, akaso eredu bat sortu dezakela hori, ez? Eta aukera hori aprobetxatu behar dela aniztasuna sustatzeko, bai? Zabaltzeko sexu harremanen irudia, zema harreman mota dauden, eta bar, ez? Lanketa hori, bueno, pues hoietatik aprobetxatu behar dira horrelako aukerak, bueno, pues hezkuntza afektibo-sexuala egiteko. Eta kurrikulumean zer dio honen inguruan, bueno, pues azkenean esandako guztia babesten duela, bai? Heziberri programa aipatu duzu, eta konpetentzia ezberdinetan adierazten dela. Hori ere, aipatu duzun adibide horretan ez, non guraso batek baten den irakaslearen gana, galdetzera berzorgatik hitz egin duen, ez? Bueno, pues eske, hezkuntza bat egiten dugu, hezkuntza integral bat, ez? Egiten da, eta azkenean hau ere hezkuntzaren barruan dago. Gero hitz egin dugu sexu honen hezkuntzari buruz, eta zer hartu behar dugun kontuan esan diguzu, ez? Norberaren jarrerak aztertzea, exitazioa modu esplizituan zer den azaltzea, zentzumenak, zentzumenen aukera erotikoa goraipatzea, jokabide antikontzeptiboak eta kontziptimenduari buruz ere hitz egin diguzu. Baita ere pornoa ez dadila izan lehen gorputz biluztuak ikustu aukera, eta lehen ere aipatu duguna aniztasuna sustatzea. Bukatzen dugu ja laiztere. Gomendatu diguzu ere 3 lan multzo, ez? Alde batetik harreman ereduetan. Alde batetik harreman ereduen aniztasuna, eta afektuaren garrantzia landu behar dela. Bestetik gorputz gaitasunak eta aldaketak, ez? Non bakoitzaren gorputza bere ritmoa aldatzen den, gorputz guztiak direla ezberdinak, eta azkenik identitate sexualak eta genero rolak. No, genero roletan malgutasuna ezinbestekoa den norbera izan ahal izateko. Orokorrean, irakasleek komunikazio irekia jarraia mantentzeko gomendioa eman diguzu, jarrera kritiko bat sustatu behar dutela ikasleengan, baino eurekin enpatziazuz. Eta intimitatea ere landu behar dela, beti ere ikuspegi positibo batetiz, beldurrak alde batera utzika, edo beldurra utzita urgentziaren kontua ere aipatu diguzu, prebentzioa sustatu behar dugula, eta beti ere aniztasuna sustatuz, aniztasuna bai harremanetan, bai gorputzetan, eta bai bizipenetan ere bai. Eta gelditzen naiz, zure aurkezpeneko esaldi batekin, amaitzeko asko gustatu zaidana. Ezagutu, onartu, eta erotika bizi, zoriontsu izateko moduan. Eskerrik asko Nerea. Eta orain bai, galderaren bat dagoen, bai, beitu Nerea. Kaixo, egunon lankideak nire gelako 2 ikasleren artean, sexu berekoak, komunetan elkartzen dira, bakarrik daudenean, eta komuna barruan sartzen dira atea itxiz. Ukipenak eta barrekoak, arroparekin zein arropa barik. Jakinaren gainean egotean, banan-banan hartu ditut eta bertsioat ezberdinak jaso ditut. Bideratzen nago, baino laguntzaren laguntza ondo etorriko litzaidake. Mila esker aldez aurretik, agurbero bat. Ez da entzuten Nerea, bai. Bai, jakin beharko genuke bertsio horiek zeintzu dien, ez? Eta ni uste interesantea dela, ez? Jakitea bakoitza bere aldetik, nola bizi duen hori, zer nahi duen, bietako bat behar bada momentu batean nahi zuen eta gero ja ez du nahi, baino errepikatzeko joera ematen da, zein den dinamika, ez? Printzipioz, ez dakit ze adin duten ere, ez da berdina aukitzea 6 urte edo 12, desberdina da. Ze gaitasun duten bere emozioak kudeatzeko, ezezkoak emateko, ea beste espazio hobeagoak dituzten horrela ibiltzeko. Gaur informazio asko falta zaitez, nolabait jakiteko printzipioz, konprobazioa izan beharko luke, ea biak ados dauden egiten ari direnarekin. Eta ados balin badaude, igual ez da beste zer egin behar, esan ere azkenen beraien arteko joko erotikoak baldin badia, eta gustora balin badaude, esku hartzea igual ez da beharrezkoa.
baldin eta horrek ez badie distraitzen, ez dakit, klasera ez diela juten, baldin bada arrazoia, orduan bai, klasera joan behar dute, ezin dute komunean egon, baina patio garaian baldin bada, igual ez dugu ezer egin behar, bai. Hori, mantentzea adi, ea nola evoluzionatzen duen, hori bai. Ez dakit gehiago esateko moduan nagon, ze gaur datoa falta zaizkit, ez? Ez da entzuten? Barkatu, bai, LH lauko ikasleak direla. LH lauko ikasleak. Bueno, hori, biak ados dauden bitartean, ondo, baten bat aspertzen bada hori egiteaz, baina ikusten badu bere burua behartuta, irakasle hori izan dadila, hortik ateratzen laguntzeko herramientak eskaintzen dizkionak, ez? Ez badezu nahi, esan ezetz. Ez jun, nahi bazun erekin egon, egongo balitz horrelako egoera bat. Zertatzen da, Aipatzen du Nerea, bai, batek esaten duela bien gauza dela, eta besteak esaten du besteak behartzen duela. Bueno, orduan hori moztu behar da, bai. Eta hor ikusi beharko genuke, ea, ez duenak nahi, ikusten duen bere burua gai horri ezezkoa emateko, eta ematen zaizkio baliabideak, eta irakasleak bestela hor esku hartu beharko luke. Osa, ezin da gertatu hori. Bale, guazen beste galdera batekin. Orain arte adien batera helduta adituen gana jotzen dugu. Agian batetik gure burua ez gai ikusten dugulako, gai hau jorratzeko, eta bestetik gurasoen erantzunek eska sortzen digutelako. Zer iritzi duzu adituen gana jotzearen joera horri buruz? Baina adituen gana jotzeko joera, zertan, zerbait galdu detor? Bale, Ainhoa, zure galdera da, nahi baduzu pixka bat zabaldu? Bitartean, zabaltzen duzun bitartean, badago hemen beste galdera bat. Aitxaron, Ainhoa, sartzen ari zara soinuarekin? Zagin, norbait dauka soinua, baino ez dakit nor. Bestela altzatu eskua eta nik soinua ematen dizuet. Nahi izan ez gero, bale? A ber, bai, hemen, bai, sexologoen gana, edo hori izango litzateke adituen... A ber, ni ulertu dutena, ez dakit ondo ulertzen nahi zen. Osa, sexuen hezkuntza egiteko orduan, irakaslegoak egin ordez, kanpoko adituak ekartzen direla egiteko. Hori da testu ingurua? Bai? Nik uste dut, baiet. Hori, bera komentatzen du, bueno, direlako gai ikusten eta gurasoen erantzunen eskatzen. Bai, bueno, a ber, idealki lan hori bertako irakasleak egingo balu, tutoreak, izango zen ideala, ez? Bueno, azkenean egunero zaudete, eskura zaudete, aurrak ezautzeitu zuen pila bat, ikusten zuen nola mugitzen dien, nork itzaiten du, nork ez nola harremantzen dien, eta horrek dauka, bueno, balio handi bat. Gero egia da, hor 2000 urtean, bueltan, garatu planaren bitartez, saiatu zen uinbare programa txertatzen ikastetxeetan, eta modu transversal batean hau egitea, irakaslegoak, eta matematikan, inglesan, gaztelanian txertatzea, baino emaitzak ikastetxe gehiengoetan etzien bete ez, etzan lortu nahi zena. Hor faktoreetako batzuk izan ziren, besteak beste, mintegiko irakaslegoaren etengabeko rotazioa, eta orduan lortutako gauzak hurrengo ikasturtean etzien posatzen, etzien jarraipenik. Orduan oso zaila da hau modu sistematiko batean eta modu profesional, biografiko profesional batetik irakaslegoak egitea, eta borondatetik kanpo, eta estrukturalki egitea. Orduan horre ikuskaritza bat egintzen dela, ez dakit, 5-10 urte igual, eta ikusi zen ikasturte bukaeran programan jarrita zegona sexu hezkuntza lantzeko, ekainerak uzten zela eta ekainan ere etzela egiten, ikastetxe gehienetan. Orduan, ideala
hori litzateke irakaslegoak egitea, baina gero realitatean, kanpotik etortzen direnean, sexologo taldea gure kasuan bezala ez, harremanitz juten da ikastetxe batera, eta modu sistematiko batean urtero eta ikasgela guztietan sartzen bada egitera sexuen hezkuntza, azkenean lortzen dena da lortutakoaren gainean eraikitzen jarraitzea. Orduan, hor daukan alde ona ere da, batzutan aurrak eta gazteak kanpoko profesionalekin ireki egiten direla, eta ohiko irakaslearekin ez direla irikitzen. Orduan, idealki irakasleak egitea. Gero, realidadera jaisten bagea, igual egingarriena da kanpotik joatea. Hori da nire iritzia, hemen iritzia matea uste libre dela, así que... Bale, badaude beste pare bat Nerea. A ber, ikasleen intimidadea dela eta familiak zein puntura arte jakitun egin behar ditugu haien seme-alaben jokaerez. Adibidez, bikote egin direnen edo musuak edo dena delakoa egin dituzten ikasleen inguruan. Bueno, ez badago inungo zailtasunik edo konfliktorik, ni uste ez dagoela bereziki ezer transmititu beharrik, esan aurren intimidadea importantea da, bai, ezakit. Ikusiko bagenu horrek zailtasun bat sortzen dula, o kezka sortzen digula, sospetxa bat altxatzen dula, ez, imaginatu ezakit, hor bat egoten dela masturbatzen gelan, eta ez dakigula urduri dagon, bere gelakidekin gaizki eramaten den, edo etxean ikusi duna eragiten dion, edo infekzio bat eduki dezaken, orduan, kezkagarria dan zerbait, balen bada orduan, dudik gabe gurasoekin partekatu beharko genuke, ez? Baina, printzipioz, jokabide erotikoak, joku erotikoak, esaten genuen bezala, kontsentimentua, edo elkarrekin gustora balin badaude, beste jokuak bezala hartu beharko genituzke, ez? Hor daude eraikitzen. Orduan, horiek mozteko joera badaukagu, edo alarma egiteko gurasoi kontatuz, segurazki jaso dezaketen mezua da, ostras, hau ez da normala, hau diferentea da, edo hau debekatua dago, edo. Orduan, asko zeindu beharko genuke ez sentitzeko hori debekatua dagoela, hori txarra dela edo hori zikina dela transmititze, ez dugu hori transmititu behar, ez? Bale, eta justu esan duzun azkeneko honengatik, galdetzen dutela, nesken genitalak zikinak eta bar, nola landu aurre egiteko? Bai, bueno, hor normalen, ja iristegea berandu. Baino, berandu, baino oraindik adin gutxi dute eta oraindik eragin daiteke, ez? Hor garrantzitsua da, beraien genitalak ikustera sustatzea, ez? Gonbidatzea, ikusi ispiluan, marraztu, marrazki egiten dute, gero guazen koloreztatzea, batzuk loreak egiten dizkiete, eta probatu ikutzera bernola den, eta guazen ikustea bulba desberdinak, lehen aipatzen denun ez, bulba desberdinak, eta gurea nolakoa da, dauzkagu hor, daude hor interneten ez, derrepente plantilla eta 30 bulba desberdin, eta bilatu zuena, nun da hon, eta ikutzen badezu ez sentitzen dezu, ez dago, ez dakit, hurbilpenak egitea, ez? Jasotzen ari diena da urrundu hortik, ez ikutu, ez ikusi, ez du usaindu behar, txarra da, bakarrik da bestek hor zerbait sartzeko, eta gero, ni igual nola baiteko deformazio profesionala dut, baina ni gero helduekin lan egiten dut, eta vaginismoa, edo bestelako zailtasunak sarketakin, tanpoia jartzeko, edo kopa menstruala sartzeko eta bar, konsultari iristen direnean, esatezu eske, nola ez, daukagun ikuspegi honekin nola ez dute beldurra edukiko, ez?
tampoia sartzeko, nola ez dute retxazo aukiko beraien bulba eta vaginarekiko. Orduan, nolabait maitatu beraien adala goxatzeko balio dula, maitasunetik transmititu behar diegu, eta hor hizkuntza oso garrantzitsua da. Bai? Ze askotan galdetzen diate, ze hizkuntza erabiliko zenuke, teknikoa edo informala? Ba, beira, nik biak. Baina beti, mezua hizkuntzan egon behar du mezua kariño mezu bat, bai? Orduan, berarentzat kariño gehiena helaraziko diona balin bada batzuk potota, beste bulba, beste potxoji, beste, bueno, ba hortik. Ze azkenen da gorputzeko beste zona bat, eta ez dugu gorputzetik moztu behar. Gure representazio mentalean, ez? Hasieran esaten duna, daukagula gorputza sekzionatuta, ba ez dugu aparte utzi behar. Gorputzarekin lotu behar dugu. Vale, hemen dago komentario bat. Lehen komentatutako kasuan, LH lauko mailako ikasleen arteko harremanean, eskolan gertatzen bada, naiz eta ados egonda, eskolan onartzea egokia da. Eta komentatu behar da, toki egokiak daudela, edo ez. Hori usten digute. Netxoine, a ber, eskolan gertatzen bada, naiz eta ados egonda, eskolan onartzea egokia da. Tokia egokiak gaudela, honi dakite adin hortan zein den toki egokia, esan nahi dut, zein da toki egoki bat, LH lauko ez dakit zedeku, esan nahi dut, ez daukate etxerik, ez daukate kotxerik, ez daukate kalea okerrago da, ze besteek inbaditu ditzazkete, ez dakit ze beste leku egon daitezken. A ber, balin badago ikastetxean, ikastetxe batzuk egokitzen jundia eta dauzkate txokoak, ezta? Eta txokoa da, sukalde txokoa, beste herramienta txokoa, beste medikuntza txokoa, eta balin badago bat, dala, relajatuta egoteko txokoa, eta hor, baimenez, ez? Baimenduta, begibistan egin badezakete berdina, eta inork ez badie molestatzen, eta inork ez badie mehatxatzen, eta ez badute epaitzen, eta leku seguru bat balin bada, ba izan leike. Baina ni ez dakit horrelako espazioak dauden. Egongo balira hori izango litzateke, ez, lekua. Hori da nire iritzia. Vale. Ba, uste dut ez daudela galdera gehiago nerea. Eta ja, ia terdiak direnez eta irakasleia alde egin behar dutenez, utziko dugu hemen. Gogoratu, bai, eskerrak eman nerea, nire asko gustatu zait hitzaldia. Eta gero batzuk galdetu duzue, baina, bueno, bai grabaketa eta bai nereak erabili duen aurkezpena, utziko dugu nahiko, gure webguneko nahiko atalean zintzilikatuta. Eta besterik gabe gogoratzea, hurrengo hitzaldiak ditugula martxoaren 4ean, Irantzu Barelarekin, eta martxoaren 22ean ez banago okertuta, Jokin Azpiazurekin. Así que, bueno, espero dugu bertan elkarre ikustea. Eskerrik asko nerea. Ba, nik eskertu nahi nizuen nahiko ekipoari eta emakunderi gonbidapenagatik, bai nire izenean eta baita Harremanitz kooperatibaren izenean. Oso ondo, eskerrik asko, bai, eta laster arte. Hori da. Agur.